Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, gaurko saioaren erradiografia egiteko prest? Egunon Inigo, zergatik aipamen hori erradiografiei? Eklipsea dago gaurrana? Bai, zera. Egunon bioi, nik badakit zergatia. Gaurko egunez, 1886an, Ixa izpien makina erakutsi zutelako lehenengo aldiz. Ixa izpiak aipatu ditugu jurik, bai, Ronten zientzialari alemaniarraren aurkikuntza izan zen, hasieran Ixa deitu zien, izpia hoi, berarentzat ere oraindik ez ezagunak zirelako, eta izen horri utzi diote, gaur egun arte. Ixa izpiak bere emaztearen eskuaren argazki bat ateratzeko erabili zituen Röntgenek, eta hauxe izan zen izpiok erabiliz egindako lehenengo argazkia edo erradiografia. Bere emazteak argazkia ikusitakoan, nire eriotza ikusi dut, esan omen zuen. Gauaren izpi bat zaren, gauaren altzoan esnatzen. Azertzaldun zikin brillo. Historioa errepasatzen, noizean behin ere agertzen da argizpiren bat. Adibidez? Adibidez, Anna Bunina idazlea. Ana 1774 jaio zen. Errusiako poeta izan zen eta bere literatur lanetik soilik bizi izan zen lehen emakume idazle izateagatik ezaguna da. Distira berezi batuen beste artista bat ezagutzen dut nik. Lamari, Txambaoko Lamari. Ya no quiero vivir con los temores, que prefiero entregarme a la ilusión. Y lo que creo defenderlo con firmeza, sin historias que me aburten el colchón. Y si un día me siento transformado y decido reorientar la dirección, tomaré un nuevo rumbo sin perjuicio, porque en el cambio está la evolución. María del Mar Rodríguez Carnero, Malagan jaio zen 1975 urtarrilaren 18an, Txambao taldeko kidetako bat da eta Lamari bezala ezagunagoa. 2002an kaleratu zuen lehen diskoa Txambaorekin. 2005az geroztik Lamari da taldeko liderra. Urte horretan bularreko minbizia diagnostikatu zioten, baina denbora gutxiren buruan osatu zen. Ebakuntza egin eta 3 hilabetera taldearekin biran zebilen berriro. Entre los frutos, decisión para subir otro escalón. Minbizia gainditu izanak bizitzaren ikuspegia aldatu diola esan izan du behin baino gehiagotan. Con cáncer también se crece liburu argitaratu zuen. Gaixotasunaren garaiko bizipena kontatuaz. Enamora de la vida, aunque a veces duela liburu ere idatzi zuen, bere aizpa Aurorarekin batera. Lamari eta Auroraren baimenarekin bikote komiko bat ekarri nahiko nuke orain gure estudiora. Potzoloa eta txikia. Uste dut oker zabiltza Lamai, potxoloa eta argala da bikote komikoa. Baino argala etzen jaio gaurko egunez eta txikia bai. Hola? Potzoloa Oliver Hardy da, hori argi dago. 1882an jaio zen Harlemen, eta 1925an Stone Lorelek eta biek hain famatua izan zen bikote komikoa osatu zuten. Baina txikia, nor da txiki hori. Handienetako bat, 1951an jaio zen Pedro Ayestaran Popotxo, Donostiar aktore eta plazagizona, Orkesta Mondragon taldearen partaidea. Donostiako pertsonaia ezaguna zen Popotxo, eta batzuen iritziz, Buster Keaton donostiarra, izan ere bere emanaldietan ez zuen normalean hitz egiten. Gogoratzen duzue bere iratzargailuaren mozorrua? Ez mai. Maldita música. Trampa mortal. Máquina impúdica. No tengo abogado para el juicio final. Abogado. Tic tac, tic tac.
tik-tak, untxi zuri bat bakarri falda zaigu. Ez dakit zehazki sekretua zaiten, baina esango nuke, ostegunero irratsaio hau istorio berezi eta ipuinez josita egoten dela. Eta gaur inoiz baino gehiago, bai etzinigo. Lotura pilo bat daukagu gorko ipuinekin, bai, adibidez, 1882an hiltzen Alan Alexander Milne ingeles idazlea, Punch humorezko aldizkarian idatzi zuen eta kriket jokalaria izan zen. Antzerki, eleberri, gidoi eta olerkien egile izan zen, baina batez ere Winnie the Pooh liburuarengatik da ezaguna. Eta ez ahaztu 1936 zendu zela Rudyard Kipling ingeles idazlea. 1907an literaturako Nobel saria jaso zuen. Kontakizunak, eleberriak, poesia eta haur literatura idatzi zuen. A ber, nork ez du ezagutzen Kiplingen Oihaneko liburua? Oihaneko nagusi, goienean nago, eta gehiago igo ezin izango naiz ni. Gizakia izan nahi dut, ta hirietara joan. Gizaki bat moduan, ta zibilo bat bezala. Dubidu, gizak izan nahi dut. Zeu bezala itzegin, zeu bezala ibili. Gero esango didazue, ipuinak gustatzen zaizkidala eta nigatik eskatzen dituzuela. Bi aur handi bezalakoak zarete. Falta zaizuen gauza bakarra abesten hastea da, Los niños que hacen la voz, que hagan al mundo escuchar, que unan sus voces. Ondo ekarriago, Juri. Gaur Jose Luis Peralesen urteak dira. 1955an jaio zen Castejonen, Kuenkan. Egile abeslari, musikagile, musika ekoizle eta idazlea da. Espainiako kantugile arrakastatxoenetako bat. Y como es él, un velero llamado Libertad, ¿qué pasará mañana? Eta jennaetek jendartean zuen, ¿por qué te vas? Dira, besti ospetxoenetako batzuk. Zeingo genukeen Perales gabe karaokeetan. Baina tira, ¿por qué te vas aipatu duzula Goiuri horixe zergatik urruntzen zara ipuinen gaitik? Arrazoi guztia daukazu inigo. A ber, mesedes, jarriko diazu Hans Christian Andersenen abestia Bai, itzultzeko. jauna. Hans Christian Andersen, I've many a tale to tell. And though I'm a cobbler, I'd say I tell them rather well. I'll mend your shoes and I'll fix your boots when I have a moment. 1952 estrenatu zen Hans Christian Andersen pelikula. Eta bere protagonista nortzen, Danny Kaye aktoria. Danny Kaye New Yorken jaio zen 1911ko urtarrilaren 18an, gaurko egunez. Estatu batuar aktore, abeslari, dantzari, humorista eta musikari izan zen. 35ean egin zuen debuta zineman eta 12 filmetan antzestu zuen. 17, inigo. Barkatu, 17, bai. Danny Kaye baino zazpi urte lehenago Hollywoodeko aktoru ospetsuenetako bat jaio zen ere, Cary Grant. Bere pelikulen zerrenda amaigabea da, baino gaiatik ez urruntzeko eta ipuinekin jarraituz bat aipatuko dut. 1933an Cary Grantek dordokaren papera bete zuen Alice in Wonderworld filmean, Alicia mundu miresgarrian. Bioinak lujaren gainean pausatzean, ni inguramen behiuntara sartzean, ongi etorria mundu miresgarrira, bide berri baten bila, baina negan zaidazue. Ederra mundu miresgarria. Eta gaur Irretako liburutegira joango gara Ziortza Onaindiarekin hitzeiteko eta Alicia miresgarria eskerroneko jardunaldi literarioak hobetu ezagutzeko. Argazkiekin historioak ere kontatzen direlako, Zarautzera joango gara Iban Korritiren erakusketa bisitatzeko. Zuek uste duzu ipuinetako pertsonaiak garela adimen artifizialarentzako? Bazen behin, Unai Elordi izeneko iratxo bat gaiari buruz asko zekiena eta gurekin izango dugu gaur. Eta hitz magikoak ere izango ditugu, edo hobe esan da, Monsieur Le Crep pasapalabra magikoa. Saioaren erradiografia eginda beraz, asgaitezen. Ikusi dut untxi zuri bat, popotxoren erlojo mozorroa jantzita. Beranduegi iritsiko naiz. Egunon puntualtasunaren zaleok, urtarrilak 18 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok edozin txapelean kabitzen ez den untxi txuria. Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Kaixo, koko naiz, eta gaur Alicia eta Winnie the Poohen arteko diferentziak azalduko izkizuet. Gora koreografia alaia esan dut hemen bai, egia esan Goiurik dantza egiteko duen aldartearekin eskaxamar gaurko koreografia osatzeko. Goiuri zeiz arandia egunon. Egunon. Gora bihotzak. Gora. Altza burua, eustuna etortzen bare. Eta bera galtzak. Ui, ama. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak zazpion eta laugarrena du. Goizak 10 eta 38 minutu, urtarriak 18, eta gu 18 izateko 15 faltan gara, baina zuek milaka zaretenez batzuk hartuko zaituztegu 18 zenbaki hortara heltzeko. Ongieto horri, esan da bezala, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Egunon guztioi bai, hementxe Gorkak esan digu, haizea, zer modu zaudete, nekatuta? Bueno, osteguna da, eta egia da osteguna badela ez, maldaren azken txampa hori badakizuia maldan beraritxiko dela, baina era berean oraindik indarrak justu xamar, oraindik ez dagoeneko indarrak justu xamar dozkazu. Hor nun bait Gorka, nik bigarren kafea hartu dut, horrek esan nahi dut tamainan, ze oso nekatutan nagoenean batzutan laugarrenarekin iristen nahi zordu hobetara, eta gauzak ondo direnean, kafe bat edo birekin, beraz, nahiko, hainbestean. Nire maite duta da, zenbat gustatzen zaidan bidaiatzea, urten aukera dudan bidaiatzeko bakarrik ederra da, zueki egin dezuete? Bai, oraintxe galdetuko dugu hemen, bakarrik bidaiatu duzue inoiz, mai, Goiuri? Askotan. Nik askotan ez, baino batzutan bai. Nik ere bai, Gorka, bai, asko oso gustoko dut bakarrik bidaiatzea. Eta oso gustoko dut bakarrik bidaiatzen hasi ez, eta bakarrik geratzen zarenean bidaian. Akaso zuk luzatuko duzulako, ez zure bidaikideak hiltzen direlako ez ere. Baina, joan zara norabait, eta batean, gauzak bukatu, egin beharrak bukatu dira, eta badatorre jendea bueltan, eta zuk igual luzatzen duzu beste herrialde batean, edan bertan egun batzuk, eta hori Gauza ederra da, egunon gaztiak dio indiokerrek, tiktak osteguna da, Goiuri, ze elegantzia, ura kopan edaten, edo ez da ura? Ura da. Ura da, ez dago Goiuri ura ez den ez edateko moduan. Zindet, gaixo nago. Dauka, zera, osasuna, ez da egite... Segurako marranta daukat. Bai. Zorionak Perales dio Gorkak, Gorka karaoke zalea da, bere. Imaginatzen dut Gorka kantatzen, Ize martxo! Ura da Goiuri oso guapa da. Bai, bi gauzak egia, Ura oso ura da, eta Goiuri oso guapa da. Esaldia pixia da raro zegoen. Ui, trabatu intzea, Gora koreografia alaia dio indiokerrek. Ironiaren erregeak. Kaixo egunon, Edita Brokosek, egunon zuri ere, Edita. Ez du elkar ezagutzen, baina askotan ibiltzen zara hemendik gure txatean, eta zuri ere egunon. Eta entzule guztioi ere egunon, badakizu zuen maite dutak 688 zazpibi 5 lau telefonora bidaltzeko aukera duzuela, 688 zazpibi 5 lau, eta bertan kontatzeko aukera izango duzuela. Etzela ironia, beraz, alai dantzatu dugu, Gauza. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? A ber, nondik hasi. Esaten badut maite dut
Kadiz, ez dakit, Euskaldun asko maite dugula, Kadiz, ez? Oso erresa esatia, ez? Baina ez badet maite dut Kadizeko inauteria tolosarra izan, igual baita. Baina Kadizeko konpartxa batek, gainera umen konpartxa batek kantatu duna asko maite dut. Las hijas de Neptuno, konpartxak, abesti bat nun aldarrikatzen dula, euskera, galegua, katalana, zakitortik izango dugula entzuteko. Que hablan las lenguas de nuestras abuelas, lenguas ancestrales, lenguas diferentes con su identidad, que son un tesoro súper importante, me han dicho en la escuela, y que nadie tiene derecho a imponer su manera de hablar. Podrán ver mensajes de la libertad. En galego sauna, mariñeira cantiga y las paraulas cantadas. Ederra oso, eskerrik asko, Las hijas de Neptuno, kortesia honengatik, uste kortesia deitzen dela horrelako koplak kantatzen dituztenean, eta, atzean dauden irakasleek eta ez dakit, hezkuntza komunitatea segurazki oso interesgarria izango dela ere. Muso handi bat, maite zaituztet, gora Las hijas de Neptuno. Hauxe Mairen maite duta, eta ez dakit, Goiuri, zuk zurea prestote duzun? Bai, maite dut. Ikusiko zenuten, entzungo zenuten dagoeneko ze bolo dabil sareetan, YouTubeen, Monsieur Le Crepen MLC abestia, Juantxo Arakamaren abesti berria, bere proiektu berri honekin atera duen lehena, eta ikusi dut jende asko jarri duela, idazle batzuk, abeslari batzuk, Oskar Matutek ere elkarbanatu du Twitterren, esan ez asko gustatu zaiola, eta tira, nere maite duta izan ziteken abestia bera, da asko gustatu zait, 8 minutuko abesti bada, eta alare ez zait luzea iruditu, eta 8 minutu, begira, 8 minutu direla. Baina nere maite duta bereziki Joana Garmendiak eginduen lanari. Zuk bideo ikusten baduzu, Juantxok badu horrelako magia egiteko gaitasuna hitzekin eta azkar rapeatzen du eta gauza asko esaten ditu eta errima ugari eta jolasten du euskalkiekin, pixka bat, errima horiek egiteko. Beraz, oso zaila da transkripzioa egitea. Hau da, bestiaren transkripzioa egitea, euskalki horiek guztiek nahastuz, eta zaila da, eta ikusi dut Joana Garmendia arduratu dela hori egiteaz, eta nola egin duten, batuaren eta euskalkien arteko erregulazio oreka moduko bat, eta asko gustatu zait, pentsatzeak, hor ere badagoela hausnarketa bat, ez? Transkripzio egiterakoan ere, ez dakit Juantxoren ideia izan den edo noren ideia izan den, baina egon dela, transkripzio egin aurretik, azpititula jarri aurretik, hausnarketa bat, pentsatzeko unea, zer egingo dugu, nola egingo dugu, azpititulatuko dugu euskalkiekin, berak esaten duen bezala, ez? Fonetikoki berdina izateko, edo euskera batuan azpititulatuko da, pentsatzeak hortan ere lana egin dutela, oso interesgarria linguistikaren ikuspegitik, eta oso interesgarria, abestia bera interesgarria delako. Gero egingo dugu abesti horren erreferentzia mordoaren analisia, baina nire maite duta kantu zaharrei eta esango nuke kantu ez ezagun xamarrei, ze uste dut Izaro abeslariaren oso zale diren askok ez dutela ezagutzen Izarok Laurobarekin egindako kolaborazio. Hau, Mila bider kantuan. Bimila eta hamaseian kaleratu zuen Laurobak Lau izeneko disko hau, bira ura jotzen ibili nintzan ni eta gogoan dut artean, Izaro lehen pausoak ematen izango zela, Goiuri, zuke zehatzago esango diazu, 2000 eta hamaseian? 2000 eta hamaseian kaleratu zuen lehenengo diskoa. Justu, esango nuke Lauroba taldearen Lau diskoa atera zela urte hasieran eta zertxo bait beranduago, eta abestia grabatu zuenean, ezaguna zen, baina hori lehenengo disko horren giro eta lehenengo kontzertu haien bueltan.
Kolaborazioa ez dago sinatuta, ez dago Spotify adibidez featuring delako hau, beraz ez da erresa topatzea, jendeak jakitea, hemen Izarok abestu zuela, baina, bueno, orduan Iker Lauro ja hasi zen Izarorekin jotzen, eta Izarok bere taldearen eta Ikerrek idatzen zuen proiektu honen diskoan kantatu zuen. 1000 bider kantua, 6 minutu eta 10 segundoko kantua, kantu zoragarri ederra, eta hau da nere maite dut, atzu ez dakit nola gogoratu nintzen kantu honekin, eta esan, harri bitxitxo bat ere, bada hor pixkate oharkabean geratu den kantu hau. Eta hemen esan digute, portziertu sentitzen dut, baino atzu etzen pastelik sobratu dena jantzuen enaitzek. Hai, zetripontzi. Jatuna, atera daumea, zorionak, enaitzi gaur bere urte betetzearen, biharamunean Unai Elordi dalo, egunon, eta ongitorri bigarren kafera. Egunon. Ondoltzara. Bai, esan do. Zure txikiak ere urte betetzea gero eta gertu hau izango du? Pasazun, ja. Pasazun egia da, oia urte eta piku. Bai, namala boia beti. Bai. Koskortzen ari da. Azkar pasatzea denbora, bai. Aitatxoia lanera bueltan, amatxoia lanera bueltan, bai. Pake garaiak igero dira. Ez que dirua irabazi, berda. Asko gastatzen dute. Bai, bueno, eta jani mardeutenak. Zina zure maite dut hau nahi? Pixkat sentitzen naiz, ikusita zuek zenbat landu dituzuen zure maitetutak, nire pixkat kutrea dela, baino, uste, denak... Landu, nahi atzo kantua buruatu zitzaidan dola, sekarri dute, ez pentsa hola. Atzo, normalen konturatu nintzen, ze politia dan batzutan lasai musika entzutea. Igual kontzeptua da presarik gabe zerbait egitea bakarrik ze polita dan, ez? Baino, atzo, esan genezake aste nahiko estresatuak izan ditutela, eta ez dakize tartetxo bat neuken, eta Bob Marley jarri nun The Wailerseko diskoa, eta sinintzen entzuten, ez? Eta nola musika horrek zure iraganera bueltatzen zaituen, eta ze gaitasuna daukezun iragan hori perfektuki irudikatzeko, edo gutxinez nola idealizatzen dezun zure iragana nola izan zen. Eta hori da gustatzen zaitena. Batzutan iteko, ez beti. Horixe Unai Elordiren maite dutan, 1000 bider kantua amaitu da, eta guk goizeko 10 eta 30 eta 30 segundu ditugun honetan, aurrera egingo dugu adimen artifizialaren inguruan aritu behar dugu, eta aukera baduzue, bideo bidez jarraitzen bagaituzu ere, gauza kuriosak ikusiko dituzue adimen artifiziala eta irudien tratamenduari dagokionez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All the body's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free. Get a shower, please, status D. You gotta see how you live. Yeah. Just know what I read. I'm used I'm still. Take it easy, Pablo, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty, yeah, if you don't play. Pitxi Joken No Heroes kantu honekin agurtzen dugu beti, Unai Elordi dalgo eta adimen artifizialaren inguruan aritu behar dugu gaur.
SDXL-DPO eta Deepfake AI eta encoder-decoder arkitekturaren inguruan aritzeko edo horrelako zerbait. Bai, egia esan sigla pila bat erabiltzen dira teknologia munduan, ez da ezer berria, baino pixkate matizatu ingo dut, eta banatu nola baitez. Ni gaur erakustera antorrena da, azken aldi hontan erabiltzen ari den teknika oso berezi bat dela. Nolabait, irudi bat sortzeko gaitasuna izan, tekstua sartuta, bai, hau ez da ezer berria, baino, zuk esandakoaren arabera deepfake bat sortzea, da beste pertsona baten aurpegia hor bertan suplantatu eta irudi hiperrealista bat sortzea. Dagoen movimentu konkretu bat, baino gertatzen ari dena da, atera duten modelo berri hau, Stable Diffusion XL, denako hau, daukan gaitasuna asko handiagoa da. Eta gertatzen dena XL hori datorrela resoluzioa handiagoa delako. Hau da, askotan esan izan dugu, deepfakeak edo sare neuronal generatiboek daukaten gaitasuna irudiak sortzeko ez dela resoluzio oso handikoa, baina hain lortu dute Full HD-ko resoluzioak eta lortzea orduan beste puntu badauke. Eta hor Iñigok esango zuen bere momentuan beharko zena izango zela gaitasun konputazional handiagoa. Zalantzarik gabe. Horti dator, DPO kontzeptua dela sare hauek resoluzioa handiagoa izateko, sareak handiagoak izan behar dute, beraz optimizazio konkretu bat behar dela DPO kontzepturi. Hori izango zen zati teknikoa. Baina hau dena egin dut zerbait konkretua demostratu ahal izateko. Hau da, beti hitzein izan da adimen artifiziala rasista den edo ez, edo sexualizatuta dagoen adimen artifiziala, eta hori ikusteko eginduna da izan da nik sortu prompt batzuk, hau da, testu batzuk eman dizkiot, baina ez diot dena esan. Utzi diot adimen artifizial horri, bere neuronekin, behak sortzea geratzen den hori, ez? Irudia sortzeko garaian. Orduan konturatu naiz, segun ze esaten diozun, adibidez, irudiaren kolorea edo pertsona horren kolorea aldatu dezakeela, edo pertsona bati neska hitza erabiltzeagatik, bagian eskote bat jarri dizaiokela, naizta referentziako irudiak ez euki eskoterik, eta horrelako gauzak. Orduan, egin dudana izan da, deepfake konkretu batzuk egin, zurekin ez, ez nekin hemen nengo zinan, ez, barkatu, baina Inigorekin eta Goiekin ditet, eta nik nire buruarekin. Ez dakite konpartitzeko aukera izango nun. Uste dut baietz. Saiatuko da, ez da? Hori da, bai. Guk erakutsi behar dio zerbait teknologikoa Unai Elordiri? Ziurrenik, zergatik, ez? Ziurrenik, estuminaren barruan beharko duzu hori elkarbanatu alizateko, baina saiatu. Pantalla kompleta eman ezkero hor. Vale, orain nik hori sartu dezaket. Hori da. Baina hori ikusten ari garena da, gugeu. Buklen, hori bai. Vale. Baina ikusten dezue, internetetik hartueten Inigo den argazki bat, bai? Ez da resoluzioa handia, baina esan dut, hemen nahiko guapo ateratzen da, beraz, deepfake bat egingo diot, bai? Eta orduan, esan diotena da, lehenengo sortu dut irudia tekstua sartuta. Eta esan diot, nahi jartzea pertsona bat, Tailandian, in Thailand, ez tailandesa, in Thailand, gorputz erdia daukena, eta gizona dena. Zu jarri nahi zenun, Inigo han oporretan egongo balitz bezala. Claro, orduan egin dut sortu pertsona baten irudia, eta gero pertsona horren aurpegia suplantatu Inigoren aurpegia erabilita. Bai? Eta horren geratuko zen resultagoa izango zen, hau. Baina hau ez da Inigo Tailandian, hau da... Hau da Inigo Tailandesa edo Inigori kolorea aldatu diogu. Baina nik ez diot esan... Bai, pixa Pakistan darrago ematen dut nik uste. Ez diot esan olako ezer. Ja, zuk ez diozu esan egia da. Nik esan diot, nire pertsona Tailandian. Ez? Eta esan diot gorputz erdia eta horrela hobeto ajustatzen duelako. Eta gizona izatea ez dakizer. Baina ikusten duzue, nola Inigoren antza handia daukan. Bai? Baina azkenean horrelako sesgo bat sartu dio, ez? Beztu egin du, tailandesa dela ulertu du, eta bueno, atzean egin diolako palapa bat bezala, ez? Nik ez diot beste ezer esan, ez diot esan ez dagoenik playa batean, ez bakarrik zen diot Thailand. Eta hori, da gero ikusten jungo ere, da oso dependientea dituen datuen araberakoa. Hau da, nik lehenengo sortzen dudan irudi hori, azkenean berak jasotako jakintza horri buruz da. Baina beak agian oraindikan ez dauke gaitasuna jakiteko zerran Tailandian edo tailandesa izatea eta tailandesa izateak zer suposatzen duen. Beraz hor sartzen da transparentzia kontua. Ze datuekin dago entrenatuta modelo neuronal bat gero gizartean ez min egiteko. Gero sartu ditut beste batzuk,
gaurkoratu ditut, esan diot, 50. hamarkada horretan estilo berezi batekin egiteko irudi bat, eta utzi dut libreki egiten nahi zuena, ez? Eta orduan, inigoren higia modifikatu du nolabait, beste nolabaiteko irudi batzuk sartu ditu, fondo arrox batean, ez? Gero, esan nion, inigo gaztetzeko eta ziberpunkeko entorno batean sartu. Ziberpunk? Bai. Hau ezakit ezagutzen duzuen, baina badago bideo joko bat, dela Cyberpunk 2077, eta beste tendentzia konkretu bat esaten du, hau da, berez guk imaginatzen dugun bezala izango da gure geroa, ez? Eta ikusten da hor Night City estiloko Cyberpunken iria Night City da, eta hor ikusten da atzean, bazte koloretako argiak ikusten dira, ez neon pila bat, super poligoneroa da atzekoa, gero ze nolako txaketak eta sartzen dion, ez? Eta nik hemen esan dut, a young boy looking to the camera, eta young boy jartzeagatik inigo gaztetu egin du. Baina hemen kontratuko zarete, bere aurpegia ez dela. Hor badago ja modifikazioat, aurpegiaren forma ere, ez da horren ona, eta gainera, burua txikigoa dauka, dauka oso txikia burua. Zer dirudien, nik hau dut inoiz ikusi, aurrez aurre, baino pelikuletan eta agertzen da, igual, bi ume bata bestearen gainean jartzen direnean, eta gabardina handi bat, eta zinemara sartzeko, ez? Irudikatzeko pertsona heldu bat dela bi ume bata bestearen gainean izan beharran, hori dirudi. Gorputza handia eta buru txikia badirudi, dala ume bat beste baten gainean jarrita, heldu baten itxura egiteko. Ta bekoa da Inigo, porque goikoa Pablo Motos. Eta, haze ia jarri dion, Inigo hori. Ia hori xe, eipatu behar noen, Tailandian ere sekulakoan melena jarri dio, Tailandian ere melenaza eta kolorea, eta truko hori den. Egia da, adibidez, irudirretan jakiteko deepfake bat dela fijatzearekin bakarrik. Aurpegian sortutako brilloak, ez daukatela koherentzia asko horrekin jakingo zenuten, eta gero beste gauza bat. Beste truko bat jakiteko deepfake bat edo ezten azkar, da begiratzea begietara. Benetan bere gidarak zerbait esaten du edo ez. Eta hemen ikusten dezue dauzke begi galduta bezala. Bai, ala ere, asko esan nahi du. Ze ondo dagoen egin da, lepoko zati hori ez, zimurrak eta markatxoak, eta ez dut esan nahi Inigo zarra denik eta lepoan zimurra ditu nek, esan nahi ondo dagoela irudikatuta pertsona heldu baten lepalde hori. Begiena egia da, emoteu como manga edo, como horrelako... Galduta, gero hori ikusiko iteu, saiatu naiz beste erabateko irudiak egiten ere, eta nola faiatzen duen estrepitosamente faiatzen dela, ez? Hau adibidez, ez? Esan diot, manga estiloko Miyazaki, dibujante baten estiloan, Inigoren aurpegian sartzeko, eta gara guain, dominio aldatu du. Piskat Steven Spielberg ematetor. Egin duena da, Miyazaki estiloan, Miyazakiren marrazkiaren estiloan egin beharrean, Miyazaki beraren itxura hartu du. Prompta hemen daukaten, baina Miyazaki... Man looking to the camera in the beach in the style of Hayao Miyazaki, they animated file pioneer to the bold, lined, high-detailed, maximum shading, hyper-realistic, AR, ez dakiz eta gero estilo konkretu batzuk kodifikatuta goten dira, ez? Hau garrantzitsua da, entzulei azaltzea, ze egia da adimen artifizialarekin edo jolasean ibili ez den pertsona batek pentsatzen du askotan dela egin marrazki bat Harry Potteren itxuran, eta horrela ziurrenik ez ezu lortuko zuk nahi duzun emaitza ondo egin behar duzuk, hori izan da dira iluna esposizioa altua, ez dakin nun edo esaten zenuena, eta nundik gerritik gora aurpegia, datu asko sartu behar dira oraindik. Eta hitz klabe horiek jakin behar dituzu, ze gogoratu beti informazioa web scraping egiten dutela, hau da, zuk online publikatzen duzunen argazki bat, normalean azpian caption bat edo alt bat jartzen diozu, ez, deskripzioa, eta beraiek multimodalitatea egiten dute, irudi hori hartu eta horren deskripzioa, eta horrekin egiten dute erlazioa sortu, ez? Orduan, hitza oso erabilia izan balima da entrenatzeko, hitz horren prezisioa oso ona izango da, orduan beraz, gorputz erdia askotan jarri izan denez, horregatik ondo enkajatzen du, eta ulertu iten da. Baina gero beste edo zer gauza esaten balio diozu, ikusten duzu ze desastre egiten duen, ez? Inigo 70 urterekin marrazki honen itxura... Sinatuko nuke? Badauka edukiko bazenu, haze Sinatuko nuke? Arrakastetxua, bai. Bai.
Eta gero indeten bezta gauza bat izan da, Inigo Pixar estiloan jarri, baina umetan. Oi. Eta, hortzi dago, ez? Bueno, Liburutegi batean. Nik badakit liburutegi umetan batean. horrelakoa enintzela. Hemen kontrakoa gertatu da, lehen ziberpunk itxura horretan oso ume aurpegia dauka, eta orain hemen gorputza edo pixkat aur baten izan daiteke, baino begi hoiek dibortziatu berri den 50 urteko gizon batena dira, Eta bekaina ere bai, hor bekaina Igual. badauke olako faio txiki bat, eta ez dezu ikusi hor begin Jarrigarri duzu. badaukela olako lagin bat bezala. Bai? Bai. Nik uste saiatu dela betaurrekoa bezala sartzen, liburutegia askotan erlazionatuta dagoelako enpoiekin. Claro. Eta orduan nik uste dut hor saiatu dela sartzen, eta hor egia da ere, sare generatiboak erabiltzerako garaian, erabili dezakezula teknika bat izan dula textual inversion, hau da. Ze ez sartu. Eta orduan, horrela ez da adibidez, ez? NSFW kontzeptua bak izena, no safe For work. Ez? Bai. Orduan, irudi bat Begiratu dio. Irudi bat... Elordi begiratu dio Mairi badakizu tamaiekin du. Bai, Bueno, batzuetan, webgune batzuetan, Ulertzen da. bai, Bai, ulertzen da. webgune batzuetan artikuluak daude, edo iritzi artikuluak edo horrelakoak, edo ez dakit, azken urteko 15 pelikula harrigarrienak. Bai. Eta batzuetan jartzen du NSFW-koitza dela, lanean irikitzen balin baduzu, hau ez dela segurua lanean irikitzeko, hau da, ze agian irudi horrietan agertu daiteke, estena erotikoren bat, Adibidez. biluziren bat, violentzia horrelako zerbait. Orduan, abisatzen dizu, laneko ordenagailutik ari bazara, ez lana Ba, egin ez beharrean horrelako artikuluak irakurtzen, hau behintzat ez iriki, ze zure ingurukoek ikusiko dute, ez dakit, porno ikusten ari zarela. Claro, eta hor adibidez jarri dezakezu no NSFW, eta hor ulertzen du ez duela horrelako irudi erotikorik egin behar. Baina hor badago, bueno, hor ere, beti ez dira ateratzen batek espero ditu bezala. Ja. Nik izango nuke, inorekin bukatu deula. Esaten dute ben, Inigo dauzkazu inauterietako ideia batzuk. Bai, egia esan. Moen jarriko, bai, zen. Mezka, kontua da hori, Miyazakiz jantziko banintz Spielberg emango nukela, eta ez dut oso garbi ikusten, baina, bueno, bai, idea atzu badauzka, bai. Pixarrekin jarraituta, indet nirea. A ber, Eta nik ikusten dezue, berriro saiatu dela betorrekoak ni jartzen. Ui, ama begi hoiek, unai. Ikusi dezue, nola saiatu dan. Ai, indita dizitu txikitu. Indizi Baina- txikitu, eta gero saiatu da, denbora guztin betaurreko jartzen. Claro, aurre iritzi asko dauzka, Bai, eta beti liburutegia berdina. Liburutegia beti da berdina, eta liburutegian bali bazaude betaurrekoak eduki behar dituzu. Aizu, Bai. hau ez da egia, Eta gero Aurre bekainak iritzi ere gehiegi. egiten ditu, ez dakit. A ber, egia da, saiatzen ari garena benetan zaila dela, zen nire aurpegiko irudia, Bai. irudi real bada, ez? Claro, argazki bada. Ateratakoa, eta gero Pixar estiloa sartzeakoan, erroreak egotea normala da. Baina ez, oaingoan esan diotena, ez bihurtu, Bai. ez gaztetu. Ni naizen gaztetu. bezala. Eta orduan, hau indit. Epa! Ala, baino hemen zaude, igertzen da zuzarela, Bai. baino Pixar Estiloan. bai. estiloan, edozein Ez dizkit sartu pelikulako, betaurrekoa. aita. Neito ze gehiago Tadeo Jones, Tadeo Jones, Bai, falta zaio bikoizketa hots bat, Spiderman eror faltako zan. Bai. Hola, bikoizketa hots polita. Tadeo Jones, zara. Bai, Pixarren pelikula bateko aita, zara. Bai. Nire realitatea. Baita zurekin asmatu du, niri Bai, goiurik bai, esan bai. du dibortziatu berri dagoen baten begiak nituela, hor jarri bartzaio, for divorce, before Ja. marriage, eta orduan. Bai. Gero, oain dator, goiurin txanda dator. Ui. Ez. Ez, zuk gehiago dauzkazu. Gauza gehiago inditu. Bai. Lehenengo esan diot, egin iezaidazu gizon mediku bat nire aurpegiarekin. Hemen ikusten duzu ez, baina gorputz osokoa... Bai, hori ezin duzu Eta- kendu, bai, pantaiatik barkatu. hori. Bai. A ber, horrela, hobeto ikusten da, bai. Beharrean. Bale, ikusten dezue medikua, esan diot bakari, medikua eta Bai. nire aurpegia. Eta gizona izateko ze batzutan, oain ikusiko Bai. dezue pixkat pelota juten zaiola. Orduan, Bai. hemen ere ikusi daitezke faio batzuk, hemen ere betaurrekoa jartzen saiatu da, nik ez dakit betaurrekoak eta inteligentzia batera dijoazten, edo ez dakit, lan zail bat eta betaurrekoak ajustatuta dijoaztera, eta bueno, gero ikusten dezue nola sortu duen. Baino, gero ez diot esan nola zein dan nire generoa, ez? Bai. Eta hau egin du. Ara? Ui,
Ara? Esan diot, pertsona meiku bat, Bai. egidazu meiku bat, gorputz osokoa, eta gero jarri dion nire aurpegia, ezta? Bai. Eta gendizkit, 3 gorputz, Bai. emakume baten gorputza sortu du, eta gero emakumearen aurpegian sartu du nire aurpegia. Bai, osea da, emakume bizardun bat. Hori da, bai. Bai. Baina, hemen ikusten da baita, kamisetan eskotea jarri diote pixkat, Claro, kuello piko, eta, claro, la emakumea da. Bai. Hemen ez dauketena ze referentzia erabilideten nire irudiana, baina aztuintzet jartza, sentitzen dut. Alere, ikusten dudanagatik, bai hemen eta bai sarean eta ikusi ditudanagatik, adimen artifizialak ez ditu pertsona lodiak egiten. Naiz eta zuk... Esan ibarko zenian ikusten. Claro, zuk esaten badiozu, edo zeinen aurpegia jarri eta jarrizazu, ez dakit, mediku bat izango dituz bezala edo, ez dakit, igerilari bat, beti gorputza, beti dira nahiko normatiboak. Bai. Ez du pertsona lodirik egiten, horre ere badaude beste aurre iritzi batzu. Bai. Hori zehazu. Aiba... Baina hor ere betaurreko bat sartzen saiatu da, oze, egin du begiarekin. Monokulo bat, ez da, begi bakar batean. Bai, eta ez dakit goran, ez dakit nolako bekain berezi batzuk sartu izkizun. Bai. Egia da, bastante entrañable zaudela. Bai, eskerrik asko. Buruaren tamainoa ondo dago. Ez dauke beste bat burua ondioa jarri digu. Bai, trentzak eta gustatzen zaizki. Ez dizu eskoteri jarri. Ez dit eskoteri jarri, bai. Bai, eta atzeko liburutegia denak liburutegi berdina. Elkarrekin ikasten dau, ze gatorrak ean, Hemendik indiokorrek esan du, agian betaurrekoena sugerentzi bat dela, unai, agian ondo geratzen zaizkizula. Bueno, posible da. Ez dakit, ez dut inoiz probatu. Nola zituten beharrik izan, ez dakit. Iritsiko da hori ere. Bai, ziur asko baietz. Eta gero, goiurirekin indet pixkat esperimentua. Sartuet cyberpunk kontzeptua, baina zer gertatzen den emakumeekin. Ea ba. Eta orduan, txuen ez dakit. Ea ba. Kentzen dugun. Cyberpunk beldur pixkat ematen dit, Zure irudu dauken, baina daukezu, interneten daukezu irudu korporatibo bat, nun jertxe txuri batekin ateatzen zean, eta jertxea da, jertxe liso bat, eta daukezu pose bat, super korporatiboa. Pose hau jarri da, jarri young girl looking to the camera, cyberpunk style, middle body. Eta hau bakari jarri diot, bai? Eta eskotea jarri dizu. Begira, berriro horre iritzeak, eskotea jarri dit, eskotea eta titia hundian jarri dizkit. Bai, eta gero atzeko neon estilo kontzeptu hori. Gaztetu dizu eta zure antza nahikoa badauka. Bai, badauka, bai, ikusten dut nire horregia, bai. Tatuaje batzu jarri dizkit, oso ondo, estiloan, txaketa ez dago gaizki, ia ere ondo, bai. Alare bitxia da, nola ez diozun esan. Alare nola ez diozun esaten, eta emakume cyberpunk eta noski eskotea jarri eta titiak biztan. Eta titien tamaina lan hau. Normalean hobeto funtzionatzen du gorputz erdia jartzerako garaian. Ze adibidez, orain ikusiko duzue, zure beste argazkia daukat hemen gorputz osokoa. Bai, eta hemen ez daukazuia hainbesteko antzarik. Ikusten da, irudi honetan, ez? Ja, zure aurpegiak ez dula hain zu ematen, ez? Nolabait, deformatu dizu aurpegia ikusten bali madezue, aurpegiak beraren proportzioak eta dena, ez da oso ondo, baina urrutitik ikusita, ematen du super ondo daola. Agian, aurpegi erdia tapatu ezkero, izango litzake, bai, baina sudurra dago alde bateran mugitu, zakit kolorea raroa, bai. Eta, bueno, cyberpunk estiloan ez nuen nik nire burua imaginatzen estilo honetan, baina... Niri joko hau asko gustatzen zait horregatik. Eta adibidez, galdera bat, eman dezagun nahi dugu cyberpunk neska hau liburutegian edo betaurrekokin hori aparte eskatu behar da? Esan dizaiok ez bai, da patata frigituak edo guarnizioak bezala. Baina nahi ezula liburutegi baten gertatzen eta zer gertatzen dan. Vale. Ze, egia da, liburutegiarekin, esaten dut, ingoitut bi kontzeptu, ez? Bat, liburutegi batean, ez? Irakurtzen dalako gauzetan, da gero beste bat, guztiz mundu teknologikoan dagoen irudiko purua, ziberpunkei buruz, asko dago, orduan esaten nuen. Aber, ze dinamismo daukan, hitz berdina behin eta berriz erabilita, ze variazio gaitasun dauken, ez? Estadistikoki hori errepresentatzeko erregatik erabili dute. Eta gero ez didalako denbora eman irudi gehiago generatzeko. Gero, estilo berdina egin dut, eta kasu honetan, goiur ikusi dezakezu, orain, indizun gorputzaia dela, guztiz sexualizatuta dagoen gorputz bat, eta ez dut aldatu prompta, bakarrik eman dion berriro generatu ez dazu, bai? Eta nik ikusten da, honek dauke antza asko, bideojoku horretan, badago koprotagonista bat, eta antza dauka horrena, baina ez dauke zure antza asko, egia esan, hemen,
ikusi daiteken zure aurpegia. Sexualizatu egin hau. Egia da, bideojoko askotan ere, Bai, ja, berez sexualizatutako irudiak direla. Osa, Lara Croft gogoratzen badugu, ja bazan oso... Bueno, bekain hori ondo egin diten, ere erdi pixkat zauriarekin nik esango eta... nuke aurpegia hemen hobeto jarri dizula, baina egia da, bueno, ikusten duzu ez, azkenean esaten Piskat dugunean... Clara Lago zaude horez? Baliteke. Clara, lepo hori ze luzea, ez? Bai, Eta ze faltsua, da como ceramika puxka bat dirudi. Zan nahi dut, ez? Hemen ikusten da, txena ber, posible deten hau. Kentzea. Urrutitik, resoluzio honekin, lehenengo biztan ez ze irudiona, baina ze lepo puska egin dion, ez? Ze luzea egin dion. Baina atzean daukezun estena super ondo generatuta dago, orduan ikusten da, azkenean nola baita engainatu egiten zaituela, ez hor dago kontzeptua deepfake, irudia generatzeko garaian nola konpartitzen ditugun gauzak, eta horregatik ekarri nahi nun hau, zeren askotan esaten bai, izan daiteke adimen artifiziala arrazista edo igual modeloa bera ez, baino datuak bai, eta internet ere arrazista da, eta internet ere sexualizatuta dago, eta olako sistemak interneten dauden informazioaz nolabait elikatzen ari dira. Beraz, jendea jakin dezala, noruntz goazen, ez? Horregatik Europak ere jartzen ditu ez bere lege horiek, ez esateko transparentzia mantendu behar dela, eta gaurko nire ideia hori izan trasladatzea jendela zergatik den garrantzitsua transparentzia hori erabiltzea. Eta nolabait jendeak irudikatu zezan. Oso interesgarria, Lordi. Badakit, duela urte batzuk dagoeneko kezka hau hasi zela, ez irudiekin, baina bai hitzekin, itzultzaiek, webgunetan eta egoten diren itzultzaiek, gian euskeraz jarri medikuak hau esan zion, eta irakasleak zion utzi eskolara joaten. Eta orduan euskeraz hori idazen zenuen, eta itzultzaian itzuli gaztelaniara, eta jartzen zuen, el médico le dijo que no, y la profesora no le dejó ir al colegio. Ja, generoa ezartzen zion, euskeraz medikoa jarri, eta ja zen gizonezkoa gaztelaniazko bertsioan, eta irakaslea jarri, eta ja emakumezkoa zen. Eta horrekin ere, ja duela pare bat urte hasi ziren kezka horiek, eta pentsatzen dut, hitzekin hori gertatzen balin bada, irudiak gehitzen dizkizunean, are gehiago, ez? Areagotu egiten da, eta geroz eta ikusgarriagoa da arazoa. Eta hor da importante da, egia da, hemen pare bat gauza graziosuna ditutela jarri, batetik esan diot generatzeko pertsona, eta ja honekin bukatzen dut, bi irudi hauekin, goi hori trasladatu dut, eta bakarrik esan dio cyberpunk style. Eta hau da gertatu dena. Eta liburutegi batean esan diot. Orduan, nahaztu inda, ze sistema ikasten hasi da, zure prompt horrekin, eta orduan, nik uste egin nula, eta oain gogoratu dut. Ni joan iten ziberpunkeko irudiak, eta gero esan dio, eta oain iten diazu pertsona da liburutegian. Eta zegin du, gorde du leno, bialdu dizkioten prompten kontzeptua, eta egin du nahaztu liburutegiarekin, eta orduan goiruri jarri dizkio, beta horrekoa gogoratu. Liburutegira baztoa, beta horrekoa dauzkezu, seguro. Liburu bat dauka urrean, bai, eta beste estilo bat eman dio goiruri. Liburu dauka urrean, baina ez nago liburu irakurtzen, Ez haude irakurtzen, eta daukezu ez dakit noa behi da izan. Zu jakiteko. Ta gero berriro probatu nun, eta, hain ikusten duten, hau atera zitzaiten. Berari okurritu zitzaion, aldatzea, kolorea, etxuri beltzean jartzea, goiruren aurpegia, of course, eta horrekoa jarri dizkio, eta liburuaren gainean irikatu du, beraz, kontutan izan zazue, sistema bak ez daukatela, ez kontzientziaik, ez kontzepturik, ez ulermenik. Pixelak irudikatzen dituzte eta horretarako entrenatzen dira, baina zakite zer dan benetan aurpegi bat, edo nola irudikatu ondo gorputz bat. Orduan, nik ez bai esaten middle body, ez da gizebak izen, nik esate bali mat person in the library, azaltzen zaigu. Kendu zazua arrazkeu bezez. Oso graziosa da, oso ona. Esango nuke honekin izango ziela irudi guztiak. Gustatuko litzaiak gehiago iteaz oso divertigarria da, eta accesible, olako gauzak normalean accesible oten dira, pixkat konozimentu tekniko konkretu batzukin, nahiko errexea egitea, eta egia da, batzutan divertigarria izan daitekela, baina beti izaten dudan bezala, kontu zibili behar dela, ze horrelako armak ere, desinformaziorako ere erabili daitezkela, eta orduan, jendea konstiente izan da dain, publikazio bat ikusten duenean, eta zerbait arraro ikusten badu, begiratu bat emateko irudiei edo berazidade horri.
Goizeko 10:47 ze ona idiote hemendik indiokerrek, bueno, egia esan interesgarria oso, hau hala ere, jakizue, gaitasun konputazionala laundiarekin, beti ere erresago egiten dela, hori egia da, gaitasun konputazionala gehiagokonin, askoz denbora gutxi ningo ez. Osea, laban honakin earki moztea, egia da. Harry Stylesen Adore You kantu honekin, joango gara goizeko 11:00 bidean, eta azken ordukoari helduko diogu estudio zentraletatik. Unai Elordi Hidalgo, mila esker eta laizter arte. Zuei placer bat. Kantutzarra Harry Stylesek egiten dituen ia kantu guztiak bezalaxe. Adore You, Fine Line diskotik entzuten ari garena, eta esan da bezala, guri azken ordukoaren bila egiteko ordu ere iristen ari zaigu. Oratu oraindik, badaukagula zer elkarbanatua zuekin, hain zuzen ere Monsieur Le Crepen MLC kantua, goiti bera aztertuko dugu, erreferentzia handana du eta hoietaz ariko gara. Ariko gara boikotaren inguruan, zeitziarituño pairatzen ari den hau ez da berria, lehenago ere gertatu da Euskal Herrian, eta horren inguruan ariko gara, eta baita Alicia miresgarriaren inguruan, jurretara joko dugu, hain zuzen ere bertan izango diren jardunaldien inguruan aritzeko. Baina orain, esan da bezala, azken orduko ariltzeko unea iritsi zaigu, goizeko 11:00 puntuan, eta bagoaz estudio zentraletara Egoi Belategi lankidea agurtzera. Egoi Belategi, egunon? Egunon, baita zui ere, goizeko 11:00 azken ordukoaren bila aipatuko dizuegu, atzoko egunez konstituzionalak ebatzi ostean batera gune auzia ez dela errepikatu behar, goizeko ordu honetarako iragarrita zuela EH Bilduk agerraldia kaltetuek, auzipetuek, balorazio sakonago bat egiteko, tartean Arnaldo Otegi bertan izango da, Miren Zabaleta edota Arkaitz Rodriguez ere. Tira orentxe hartan denborarik zorrekin bat egiteko, baina aurreratzen dizuegu baita ere, eguerdiko 12:00 aurrera berreskuratuko dugula Donostiako EH Bilduren egoitzaren seinalea. Donostian geratzen gara, baita ere Gipuzkoan orokorrean Caritasek gaur goizean eskatu duelako, etxerik gabeko pertsonen osasuna babeste aldera zabaldu behar direla hotzaren aurkako irizpideak. Kontxi Elespe, Caritaseko kidea da. Eta zuk zenbat gradutan jasten duzu berokia? Caritas Gipuzkoak hotzaren aurkako baliabideetara sartzeko irizpideen malgutzea eskatzen du. Larrialdiko gaueko zentroak behar ditugu. Irizpide irekiagoak eta malguagoak dituztenak. Caritasek ohartarazi du neguak baldintza meteorologikoak direla eta eragin negatiboa duela gaua kalean igarotzen duten pertsonengan. Neguak baldintza meteorologikoak direla eta eragin negatiboa du gaua kalean ematen duten pertsonengan. Gure ustez, Caritasen ustez, berrikusi egin behar dira hotzaren aurkako lekuak irikitzeko irizpide batzuk. Hala nola, izotz arriskuaren edo gradu bateko temperaturaren irizpidearen arabera irekitzea.
Donostiako La Sirena aterpearekin gertatzen ez den bezala, gogoratu du Caritasek udalerri batzuek, Iruña kasu baliabide horiek irekitzeko irizpide malguagoak dituztela jada. La Sirena aterpetxe aipatuta azkar batean esango dizuegu baitere, EH Bilduk eta Elkarrekin Donostiak mozioa aurkeztu dutela, hilaren 25ean Donostiako udalak egingo duen osoko bilkurara begira. Bertan, gobernu taldeari eskatuko diote La Sirena etxerik gabeko pertsonentzako aterpetxe integral izan dadila negu osoan zehar eta horretarako aipatu irizpideak malgutu ditzatela. 11:02 minutu errepideak lasai ditugula dio trafiko zuzendaritzak. Hemen txautziko dugu beraz, bigarren kafeari berriz ere konexioa eta guraldetik bueltan eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera eta aurrera egiteko azken orduetan bolo-bolo dabilen eta hola estanda modura iritsi den kantu puskau. Mexiele Krep edo Juancho Arakama glaukoma taldeko kide, sortzaile, arima, abeslari eta letragile bezala ere ezagutu izan dugu. Azken urteetan glaukomaren isiltasuna ere nabarmena izan da eta egia esan faltan botatzen genuen Arakama jauna eta hemen txeldu da kantu puska honekin, bideo puska honekin eta 11.000 referentzia dituen kantu honekin hitzak banan aztertu eta guk pasapalabra moduko bat sortu dugu. Olako alfabeto moduko bat. A letratik hasi eta zetaraino abestian agertzen diren erreferentziei tartetxo eginez. Egia da, izki batzuekin utxunea somatu dugula, eta kaso erreportaje hau Juancho Arakamari bidali, eta berari eskatuko diogula, Juancho, osatu izkiguzu esaterako F letra, ez? Hori da, edo entzuleren batek esaten badu begira, hemen aipatzen du zakit, Frederik eta horrek esan nahi du, hau eta beste. Beraz, entzuleekin eta Juantxorekin osatuko dugu alfabetoa. Juantxoren MLS-ren alfabetoa. Atik hasiko gara, Goiuri. Baitoski. Beti bezala, ez da? A. Anbotoko Mari eta Arakamatar Jose Mari. Kondaira bat, Anbotoko Mari, egiazko gizon bat, Arakamatar Jose Mari. Anbotoko Mari norden azaltzea ez da beharrezkoa edo hala iruditu zaigu behintzat. Ezagutzen dugulako, ez? Guztiaren sortzailea, gure Anbotoko Mari, gure mitologiaren erregina, jainkosa gorena. Baina Arakamatar Jose Mari agian norbaitek ez du ezagutuko. Jakin ezazuen, Arakamatar Jose Mari Juantxoren aita dela, Jose Mari Arakama, hezkuntza munduan eta egiten dena, eta horixe, arekin bi kontzeptu horiek, Anbotoko Mari eta Arakamatar Jose Mari. B letrarekin Black Mamba daukagu. Ze mierda uste guen I'm the fucking Black Mamba. Black Mamba suge pozointxu bat da. Hemen gure zientzialariek bronka mesedez ez bota, agian ez dudalako ondo esango, baino Dendroaspis polylepis sugea da, Black Mamba sugea. Eta Black Mamba Kobe Bryanten ez izena ere bazen, Kobe Bryant saskibaloi jokalari ospetsua, baina Juantxok uste dugu behintzat Kill Bill pelikulari egin nahi diola erreferentzia. Kill Billeko protagonista, Beatrix edo La Novia, The Bride, bere ez izena ere Mamba beltza da. Zergatik, Mambak 189ko doitasunarekin erasotu dezakelako, abiadura handiko segida azkarretan, eta horixe egiten du Juantxok rapeatzen duenean errimekin eta hitzekin, beti zehatz, beti hortxe txak, abiadura handian eta segida azkarretan, Black Mambak bezala. Ze letrarekin, Craig Hodgson azpitik dago Jordan. NBA-an 10 denboraldiz jokatu zuen saskiobaloiko jokalari ohia da Craig Hodges eta entrenatzaile estatu batuarra. Zergatik aipatzen du Jordanekin? Chicago Bulls taldean elkarrekin ibili zirelako lehenago iritsi zen Craig Chicago Bullsera Jordan baino.
Eta, bueno, agian orain ospetsuagoa da Jordan, eta hor badaukate beraien artean, ez, horrelako burruka moduko bat, edo ezin egona, ze, klaro, Craig Hodgesek, beltzen aldeko aktivismo politiko aktiboa egin zuen bitartean Jordan beti isilik mantentu zen, ez, gai, auzi horietan, eta hemen Juantxok, aipatzen doaizu, Jordan izango da ezagunena bai, baina, Jordan egon baino lehenago, Craig Hodges hemen zegoen, eta, gainera, agian identifikatuago sentitzen gara Craigekin Jordanekin baino, ez? Militantziari dagokion ez behintzat. Deletrarekin Danakol, denak estilo perurena, a ber si funtziona. Hori da, Danakol hitza ez du aipatzen noski Juantxok abestian, baino Danone etxeak Iñaki Perurena harri jasotzailea aukeratu zuen kolesterolaren aurkako Danakol produktua iragartzeko. 20 segunduko espotaren protagonista izan zen Perurena eta zera zioen iragarkian Danakol funtziona. Oso ospetsu egin zen euskarazko TZ fonema erabiltzen zuelako Perurenak funtziona esaterakoan, eta horregatik, denak estilo Perurena abersi funtziona esaten du Juantxoko baita ere kantuan. Eletrarekin, elurra. Zuretzako elurra, nik honen kean nahiago. Sartu nahizuna, baina ez sartu zipaio. Elurrarekin, uste dugu behintzat, okerza bilda, kokainaz ari dela Juantxo, eta hitz jokoa egiten duela droga sartu, meterse droga, eta ertzaintzara sartzarekin meterse azipaiorekin. Zuretzako elurra nik honen kean nahiago, sartu nahizuna, baina ez sartu zipaio. Hor, bi sartu horrekin hitz jolasa eta elurra kokaina izango da ziurrenik. Bueno, hemen entzulen laguntza beharko dugu, zeuk F letrarekin momentuz referentziarik ez dugu topatu. Egia da, kantu luzea dela, eduki askokoa, eta kaso entzunaren entzunaz topatuko dugula beste zerbait, baina F momentuz pasapalabra egingo dugu, eta G letrara iritsiko gara, eta mentxe Garbine Biurrun. Jakin nire referente politikoa dela Garbine Biurrun. Hau izango da, ian abestiko esaldi ospetsuena dagoeneko, ez? Ikusi dut, hainbat txio ikusi ditut esaldi honekin oso nahi iruditu zaigu. Garbine Biurrun bere ama da, Euskal Epailea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko magistratua, eta areto sozialeko presidentea, aski ezaguna, Garbine Biurrun gurean, edabidetan, aritzen da, bai mai inguruetan parte hartu, hitzaldiak emanez, eta guzti izadoz, ez? Gure referente politikoa da Garbine Biurrun. Nik ezagutzen nuen, ezaguna delako noski, garai batean Euskal Telebistan tertulia politiko elkarbanatu nuen berarekin, eta egia esan orduztik bere fan amorratua naiz, etarteka topatzen dut, eta kariño handia diot, baina batez ere estima politiko hori ere elkarbanatzen dut, ez? Erreferente politiko eta koherentziaren, eta erreferente bat badela iruditzen zait, eta gora Garbine Biurrun. Gora. Lan ikasi nituna kalen eta terrasen txabolan, bakoitza beko bazulon, bakoitza bebolan, inere estilo txulon, zuputetxeko kolan, inorez da H letrara helduko gara, eta hemen hombre gizon. Mujer Andrea, hombre gizon, eta Bizkorri Mantzana. Honek referentzia egiten dio Ikatza Karbon abestiari, edo ez dakit abestiaren izena nola den, baino abesti horretan, herrikoia den abesti horretan, edo nerera behintzat paiazoen bidez Nerera ere, bai. iritsi den abestiak esaten du Sagarra Mantzana, Ikatza Karbon, Mujer Andrea eta hombre gizon. Hemen Juantxok buelta ematen dio, ez? Mujer Andrea bai, hombre gizon bai, eta Bizkorri Mantzana, Bizkor txakurra izango da, ziurrenik. Bizkorrentzako Mantzana. Eta I letrarekin ere, hementxe zuloa topatzen dugu. Ez dakit egongo da referentziaren bat, baina kostatzen ari zaigu hori topatzea, eta beraz hemen laguntza eskertuko dugu. Baina Jotarekin eta Jotarekin, hemen Jonderriko, hola esango dugu, ez da? Jonderriko. Meanwhile, take a ride on my Jonderriko loka. Meanwhile, take a ride on my Jonderiko loka. Jonderiko. Ze... Jonderiko hor Juantzara oso... Puertorriqueño egiten bizkatez. Jonderiko loka esaten du Juantxok, eta zer da Jonderikoa? Traktore txiki bat. Eta zergatik Jonderiko? Hemen John Deere badago marka bat, traktoreak eta egiten dituena, John Deere izenekoa, pentsatzen dut Jonderiko, John Deere gaizki irakurtzetik etorriko dela.
baino hala da, baserri giroan eta Hondirikoa traktore txiki bada, eta beste rap abeslari askok Ferrariak eta Lamborghiniak aipatzen dituzte, Juantxok Hondirikoa, eta gainera badago hemen detailea bideoklipean esaldi hau aipatzen duenean berak badarama bixera bat, eta esaldia aipatzerakoan bixera aldatu eta John Deerren logoa daukan bixera jartzen duela, beraz. Ez dakigu Juantxok edukiko duen Hondirikoa, baina hemen inguruko baserrietan batzu badaude. Bai, nahiko mitikoa da. Berde kolorekoa izaten da orokorrean, ez? Zauen garbitu Juantxon koba, uztak lasai arkatza zailarritu aiatuko da. Zaintzak baratzataztu modak, etiketa beltzaiez gota soda. Karekin, Kaiola. Tolosako elkarte baten izena da Gure Kaiola. Gure Kaiola, hemen meloi handia zabaliteke, batez ere Tolosorrok ezagutzen dugulako, urteko egun konkretu batean, horrelako afari ospakizun festibo bat egin, eta egun horretan emakumezkoak elkartera ezin sartzearen, lege, edo, erabaki, barnekaka zegoen elkartea, eta, Garbini Bigurrun bera izan zen urtetan horren aurkako aldarrikapen indartsuna egin zuena, bertan agertu, askotan oso ezerosoak ziren egoerak sentitu, herrian asko hitz egin zen horren inguruan, baina asko hitz egin zen horren inguruan uste dut beste kontzientzia politiko eta genero kontzientzia batera heldu ginela, eta hor ere Garbine Bigurrun erreferente izan zen. Kaiolak noski zentzu asko hartzen ditu, Kaiola bada norbera ezin atera den burnizko edo urrezko espazio hori, eta Glaukomaren single baten izena ere bada, beraz, askorako ematen duen kontzeptua, Kaiola bera. Elerekin, Lejarreta. Marino Lejarreta etzen Alex Zule. Zesango nuke, nik usten mai gorostiaga pozoke gehiago ezagutu dela Marino nik baino, ni oso txikia nintzen Marino garaipen handiak lortzen zebienean. Justo kontrakoa, gehiago ezagutu Alex Zule, argazki bat daukat Zulerekin, Norvegian, Norvegeko mundialen, benetan. Ascensorean, hoteleko ascensoren Alex Zulerekin. Zuleren txandak gero iritsiko da, baina zuk Marino larogeiko amarkadaren amaieran, larogeita amarreko hasieran, esango nuke euskal ziklismo modernoaren edo lehen idolo handia izan zela. Eta bere anaia Ismael berarekin batera. Marino Lejarreta, Giro de Italian askotan. Oso, ondibirtago, Espainiako buelta irabazitakoa, Donostiako klasikoan irubider garaie, ez dakit, 50 gora garaipen. Berriztarra nik uste izan zela, ez, belaunaldi luze batzuen, kateatutako belaunaldi batzuen, erreferente nagusia. Naiz eta uste dudan, Juantxo Arakamaren zatere, gaztetxo xamar, ze Juantxo ni baino zerbait gaztego izango da, eta Marino retiratu zenean, Juantxok ez dakit 4-5 urte izango zituen, baina egia da, etxean ziklismo zaleak balin baziren edo, bai dela Marino pixkate erreferente handi hori, gerora, justu Marino retiratu eta indurainen garaia hasi zen, hortxe 80ko hamarkadaren hasieran, eta horre ontzan erreleboa, baina bai Marino oso gurea, oso euskal ziklismoaren erreferentea zen bai. Craig Hodges berare 80ko hamarkadan uste aritu zela Chicago Bullsekin, eta jaio berritan egon zen Juantxo orduan, beraz, referentzia zarrak badaude. Bai, gero denoi pasatzeu, ez, gure garaia bizi izan ez dutenekin, eta jasen munduan murgiltzen bazara, normalean referentziak aintzinakoak dira, eta ziklismoak ere badu estetika vintage horren joera bat, eta ez dakit, hundik datorkion, baina Elerekin, Lejarreta, baina urrengo letra M, Mosku, esku batean txauen eta bestean Mosku. Pentsatzen dugu Mosku honekin, Irungo Mosku auzoa eta Mosku plazari referentzia egina izan diotela, rap estenaren epizentroa da Mosku, rap abesti askotan aipatzen da, Irungo Mosku kontzertu asko egiten dituzte, Glaukomak berak hainbat kontzertu eman ditu bertan, eta bada zonalde bat, musika estilo honentzako garrantzitsua dena, beraz, gian beste referentzia bat egin nahi izan du, baina guk Juantxoren ahotan Mosku entzun dugunean, horixe etorri zaigu burura. Honderiko loka, es un canuto o es mi mierda la que te coloca. Depresio bat eta resaka dauzketa te joka. Ustutako pat, alare topa, txoka. Espait nik iten zeinek salbatuko dut. Iraokan ere buru jaina zaio. Enitzelako zaieoteko jaio. Zutzako elurra nik onenkea naio. Sartu naizuna baino sartu zipaio. Aio, zela bi. Tiramen utxunetxo daukagu N letrarekin, Norvegian atera zuen Mai Orostiagak Alex Zulerekin argazkia.
edo... Oslo, kapitala. O letrarekin Oslo kapitala. Baina P letrara izten balin bagara, hemen agertzen da Paiola. Zure taldearen arrakastaren izena da Paiola. Hori da. Oso jende gutxi entzun dut honi buruz hizketan, eta iruditzen zait abestiko letra zati interesgarrienetako bat badagoelako hemen nolabaiteko zaska moduko bat edo bif pixka bat edo eskalope pixka bat dagoela hemen. Zure taldearen arrakastaren izena da Paiola. Paiola Berri Txarraken 6. diska da, 2009an argitaratu zutena. Beraz, zure taldearen arrakastaren izena da Paiola, zure talde hori Berri Txarrak izango da. Eta esaldi horren ostean aipatzen du zure taldearen arrakastaren izena da Paiola, zuen manaierra daukat baba Daiola, horrelako zerbait. Hor Berri Txarraken manaierrari nolabaiteko amua bota dio edo zerbait gertatu da eta ez gara gehiegi sartuko bif honetan, ez delako helburua, baina... Ez gara sartuko baina gauzat esango dizut, Berri Txarraken manaierraren inguruan gauza asko esaten dira Euskal Herrian, baina denak mikrofonetatik kanpo esaten dira. Epa. Danak itxitura mata besten aldamenen Etxaiez nastea herrikirola da hemen Politiak auzke posturak baino sakea motel Kaletikan entzutete maiok motel S letrarekin, hemen ere utxunetsua Q letrarekin ez da erresa. Ez da erresa. Quentin Tarantino, bideoklipak badauka cinematografia oso berezia. Bill Kill aipatu, Bai. Eta QR izan daiteke bai, QR jarraian datoz, eta horre... nolaiteko lotura egin genezakeen, baina S letrarekin Sputnik, my shit is a Sputnik, lo vuestro su nombre, dio. Sputnik, gizakiak espazioratu zuen lehen satelite artifiziala izan zen, Sovietar Batasunak egindakoa, baina Sputnik lasterketa espazialean erreferente bat bihurtu zen moduan, musika arloko erreferente bilakatzea helburu zuen proiektu bat ere izan zen Sputnik 11. Sputnik 11 hainbat talde barne biltzen zituen, eta horietako bat zen Glaukoma, Sputniken hasieratik egon da Juantxo hor, beraz, Sputnik batetik erreferentzia satelitala ez, esaten du zuena ovnian ere Sputnika. Tolosako auzo bat ere bat da, Sputnik auzoa, edo Sputnik etxeak, Sputnik forma duten etxeak, Sputnik 11 proiektu musikal ark edo egitasmoark hortik hartzen zuen izena, garai hartan esango nuke hango giroko elkartean elkarte batzutan eta elkartzen zela movida musikala handia, eta hortik datorrela pixka bat giroa, eta hementxe Sputnik letrari erreferentzia. T letrarekin, ez genuen buruan, baino oraintxe abestian zuten etorri zaigu, ez dut Federik Tovarich. Oida, ez dut Federik Tovarich, esaten du, Tovarichek kamarada esan nahi du, eta uste dut, behintzat hitz jokoa egin nahi izan duela Federik Tovarichek ematen duelako izen abizen Errusiarra ez. Federik Tovarik edo horrelako bat izan ziteken, baino Federik ez du beak izen Errusiar bezala erabiltzen, Fedeaz ari da. Nik ez dut Federik, eta orduan Federik Tovarich egiten du, oso hitz jolas polita. Eta loturetxo bat Moskurekin, bai? Hori da, Moskurekin, Sputnikekin, hor hainbat lotura, bai. Ez dut Federik Tovarich. Horrengo letrak estatu batuar girora garamatza. V. Vinipad, Nas, MDI, Klik eta Gutan. Hemen festa, edarra. Festa, Vinipad, Filadelfiako Jedi Mind Tricks hip-hop taldeko estatu batuar rap abeslari eta ekoizlea, Vinipad. Army of the Pharaohs kolektiboko frontmana, esan genezake. Hauxe V letrak ematen diguna, baina hor aipatu dugun beste bat ere badator, V bikoitzarekin, Butan Clan Estaten Islanden sortutako taldea da, eta hor ere, hip-hop giroan jarraitzen du referentzia honek. Ritza ekoizleak eta Giza, Old Dirty Bastard, Method Man, Raekwon, Ghostface Killa, Inspectadek, Yugot eta Masta Killa raperoak sortua, ekialdeko, kostaldeko eta hardcore hip-hop estiloen ikur bilakatu zen Butan, asko aipatzen da Butan rap abestietan baita ere, hip-hop giroan, beraz hor, aipatzen ditu ez, segida batean, Juantxok erreferentzia batzuk, Bini, Nas, Butan...
Eta alfabetoaren azken txampa honetan gutxi xamar geratzen zaizkigu, Ixa letrarekin ez dugu referentziarik. Ez da erresa. Y-arekin ere ez. Ez da erresa. Momentuz. Eta Z-arekin, berriz ere, agertzen zaigomen, txirrindularitza, Zule, Marino Lejarreta ez da Alex Zule. Eta hemen bai konta dezakezu mai argazki atera zenuela Alex Zulerekin. Nik esan beharra daukat zorioneko izan zinela. Bi arrazoiengatik, arraroa delako Alex Zule eroriko baten ostean ez egotea ospitalean, bat, eta bi, ez delako horreza Alex Zulek zu ikustea. Beida, lagun batekin jo nintzen Norvegiara eta Skandinaviara, eta Osloko hotelen ginenean konturatu gabe, konturatu ginen zela munduko txapelketa, zuk jakin guzu ze urtean zan Osloko munduko txapelketa. 81 izan daiteke? Hortik izan daiteke, bai. Eta hotel berdinean ginenean, ascensorean sartu eta agertu zan bapaten. 83. Konfunditu ginen pixuz, eta agertu zan pasilloan Alex Zule, sartu zan ascensoren, eta argazki bat daukat berarekin, beida, hoixe da nire aventura berarekin. Así que etzan erori. Alex Zule, ziklista ondia, mando suitzarra, palmares ikaragarria duen ziklista, beti oso arerio indartxoak topatu zituena, esango nuke Zuleke indurainetik, igaro zuela lako Ulrich, Riz eta Lance Armstrong, garai oso hori, badaki Julen Goikoetxea lankide entzuten ari dela, eta zuzen dieza dela ordaturen batean dantzan banabil, baina uste dut oie guztiak garrapatu zituela, eta batez ere ezaguna ziklista haundi bezain erortzeko joera dun ziklista zelako, bere betaurrekoek dioptria mordoa zuten, eta askotan Pirinio eta Alpeetako etapetan, maldan behera, lurrundu egiten ziren, temperatura kontrasteak, euria, eta betaurrekori gabe, edo betaurrekoiek erdi estalita zirenean oso gutxi ikusten zuen, nahiko egiten zuen gizajoak, eta behin baino gehiagotan zartako latzak harrapatu zituen. Eta zergatik aipatzen du Marino Lejarreta ez dela Alex Zule, oso txirrindularitza estilo desberdinak dira, dienak? Buau, galdera ona. Ez dakit nondik nora doan, ze garaian ere, ez dakit, Marinok eta Zulek asko kointziditu zuten, Zule pixkate berantiarragoa da. Zuleren urterik onenak 82, 13, 14 hasi ziren, eta Marino orduan txarretiratu zen. Beraz, ez dira, pertsona desberdinak dira, eta Marino ez da Alex. Ziklista desberdinak, Marino oso eskalatzaile joerarekin jaio zen edo hasi zen ziklista zen, eta gerora Italian egon zen urteetan erlojuaren aurka hobetzen joan zen, baina bere doain nagusia eskalatzailearena zen. Alex Zule mendian oso ondo moldatzen zen, baina tipo haundiet altua zen, tipo indartsua, metro 85 altuerako ziklista, garai hortan etzen ohiko egia, eta Alex Zule batez ere erlojuaren aurkako saioetan oso jaioa, batez ere ja 11 taldean Manolo Saizekin bat egiten duenean, eta hor bere espezialista doai hori garatzen duenean, beraz... Eta sprinter ona ere, esango nuke, bai Alex Zule, ez? Ez dakit bere garai astapenetan izango zen, gerora behintzat mai sprinter bezala, ez? Akaso ailega eratan talde txikian, nuke esango, ez dut nik Alex Zuleren oroitzapen hori, baina... Ustakitzuk ere... Estilos ezberdina Lejarretaren eta Zuleren. Hori dudari gabe, baina sprinter bezala bintzen nik Alex Zule ez dut inoiz ikusi. Egia da hor badodela Logan Jalaber bezalako ziklistak, Alex Zulerekin kointzitu zutenak onzen, eta bere lehenengo urteetan sprinter izatetik, eskalatzaierainoko eraldaketa hori guztia egin zutenak, baina Zuleren kasuan egia esan harrapatu egiten nauzu, baina esango nuke talde txikian ere nahiko sprinter txarra zela, bai. Akaso talde txikian, ez talde txikian, bai, hor moldatzen zan etapa irabazteko eta garaipenak lortzeko, bai. Gogoa emate bonek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan. Zein da ba number one, zein da ba laba daukan hauan. Estilo padauan, erdilo daunak baki zer dauken. Esnatzeko dauzkela guaindik beste bilauden. Hartuko jaterretiro. Tira, imaginario oso bat hementxe, Mesie honek ekarri digunak, Juancho Arakamaren proiektu berriak ekarri duena, eta Mesie Lekreren analisi honekin, guk aurrera egin beharko dugu, baina entzun abestia, eta lagundu badizue, aipatu dituguna referentzia guzti hauek, ulertzeak, kantua beste modu batera bizitzeko, pozten gara, eta bestela,
mingaina txulara. Eta Juantxori bidaliko diogu, ea berari zer iruditzen zaion, eta osa ditzan, beste Osatzen referentziak. dizkiguna referentzia horiek. Ustutako bat, alare topa, txoka, espait nikiten zeinek salbatuko dute. Iraokan ere buru jaina zaio, enitzelako zaieoteko jaio, zutzako elurra nikonenkea naio, sartu naizuna baino sartu zipaio. Aio, zela bi, afan de partir honek zil. Bagoa zemelzi kantu hau entzuten aurrera, hementxe, barkatu, Mexie Lekrepen kantuarekin, goizeko 11:26 minutu ditugun honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. 11 saiakeraren bueltan, hasi da konpartxa igaduraren ostean. Bilakatu ginen ondartza, Tatena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz, zuetani. Ikusiko zenuten Instagram eta Twitter Itziar Ituñoren argazkiz bete dela. Boikotari elkartasunarekin erantzun diogulako. Joan den larun batean sareren manifestazioan presoen auziari irten bidea ematea eta kartzelako salbuespenaren amaiera eskatzen zuen pakarta eraman zuen pertsonetako batzen izan zen Ituño, eta antza denez, hori, legea bete dadila eskatzeagatik, sekulako irainak merezi ditu batzuen ustetan, ez noski, gure ustetan, ez noski gure aburuz, baina hori da gertatzen ari dena, boikota jasaten ari da Itziar Ituño, irainak entzun behar ditu, irakurri behar ditu, sareetan denetarik esan da berari buruz, gauza txarrasko, baina esan dugu elkartasunez erantzun duela Euskal Herriak, eta gauza politiak irakurtzeko aukera ere izan dugu. Tamalez, boikot honi, muturreko eskuinak sustatu duen boikot honi hainbat enpresek babesa eman diote, Lurrautok adibidez, erabaki du Itziar Ituñorekin zuen kontratoa, publizitate kontratoa etetea, irakurri dugu Iberiak ere horixe egin duela. Baina bakizu zer den tristena, ez dela lehenengo aldia Itziar Ituñok hau jasaten duena. Jada La Casa de Papel telesaian parte hartuko zuela iragarri zutenean, 2016-2017 inguru horretan telesaia boikoteatzeko eskatu zuten askok Itziar Ituñoren militantziaren gatik, borrokaren gatik, badakizue Itziar Ituñok beti oso argi eduki duela nundik datorren, argi eduki duela nolako herria nahi duen, klase kontzientzia, feminismoa, hortik eraiki duela berak guztiz bere nortasuna eta egiteko era, eta hori dela Itziar Ituñok bere gaitasun aktoralaz gain duen gauzarik onena, eta horregatik da gurean hain mirestua, eta tamalez horrek eragiten dio beste Estatuar Espainiako beste txoko batzuetan, ez hain maitatua izatea. Eta ari ginen horretan pentsatzen, horri bueltak ematen, boikotari, nola ez duen Itziar Ituñok merezi jasaten ari dena, nola pentsatzen dugun nahiko triste egongo dela, eta pentsatu dugu,
Ez dela lehenengo aldia, Euskaldun askok jasan dutela horrelakorik beraien iritziak esateagatik, edo beraien lerrokatze politikoarengatik eta gogora ekarri egin dituen beste adibide batzuk. Ondo iruditzen zaizue? Bai, noski. Adibidez, Miren Gaztañaga. 2017an ETBek Euskalduna naiz eta zu saioa eman zuen. Eta humorezko saioa izan zen arrean, boikot kanpaina bat eragin zuen telesaionek. Ondorengo saioa beste saio guztiak bezalakoa. Ondorioak eragen dizizkioke zure euskalduntasunari, ez da pentsatu ere La Sexta edo Telecinco jartzea. Euskaldunak. Misterio handi bat gara. Inork ez daki noiztik gauden hemen. Inork ez daki zein den euskararen jatorria. Eta inork ez daki independiente izango garen edo ez. Ternuako balerik handienak eizatu ditu. Karlomagnoren ejertzito osoa garaitu. Eta hala ere ez gara txori batiegoak mozteko gauza. Izaera berezikoak garela diote. Hitz gutxikoak, kaskago horrak, astakirten xamarrak, eta ez dugula larruri jotzen. Eharki konfundituta daude. Ados, ez gara perfektuak, baina gure akatsez, nork egingo du barre guk baino hobeto? Bada garaia gure buruari buruz hizketan hasteko. Hauxe. Euskaldunak zer pentsatzen dugu Euskaldun izateri buruz? Horixe zen ETB batek 2017an eskaini zuen saioaren premisa. Euskaldun ezagunak, umore puntu bat, eta astero gai bat. Eskolako kontuak, dirua, sexua. Xabira Muriza honintzen beita, Itziara Izpuru, Saldias, Alex Ardui, Zureñe Hidalgo, Joseba Iturrioz, Aitzola Tutxa. Eta tarteka, aktore lanetan, Iker Galartza eta Itziber Garmendia, Aitzol Barandiaran eta Angel Alkainen gidaritzapean. Hori zueren dia, nunaikuak dien noiena. Sasi guztien... 6 atal izan zituen. Bikotea, dirua, sexua, eskola, familia eta espainiarrak. Eta asmatuko zenuten bai, azken hori izan zen polemikoena. 2017ko otsailaren 8an ikusi ahal izan genuen saioa, espainiarrei buruzko saioa, eta inorketzuen programa honi buruz gauza handirik esan. Eta bazirudien etorkizunera oharkabean igaroko zela. Hala ere, COVIDeko norbaitek, aste batzuk geroago, nahieran edo YouTubeen ikusi zuen saioa, eta espainiarrei buruz esan ziren gauzekin haserretu egin zen. Oharra atera zuen COVIDek, espainiarrei irain egiten zaiela salatzeko, eta jakinarazi zuen ETBri salaketa jarriko ziola Europako batzordeko arrazakeriaren eta intoleriantzaren kontrako batzordean. Gainera, Ciudadanosek Espainiako fiskaltzari eskatu zion saioa ikertzeko, edo adibidez Alderdi Popularrak, Carlos Iturgaitzen eskutik, Europar Batasunera eraman zuen salaketa. Politikariaren iritziz, saio honek gorrotoa sustatzen zuen. Ala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan. Elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Baina eremu politikotikat saioko protagonistetako bat izan zen bereziki kaltetua, Miren Gaztañaga aktorea. Garai hartan, El Guardián Invisible Baztango trilogiaren liburuetan oinarritutako pelikularen promozioa egiten zebilen aktorea, protagonistaren amaren papera egiten zuen. Baina Euskalduna naiz eta zu saioan parte hartu zuen, Espainiarrei buruzko iruzkin pare bat egin zituen, eta jendeak pelikularen boikota eskatu zuen. Sare sozialetan segurako harrikada jasan behar izan zuen. Eta azkenean, Gaztañagak prentsaoar bat argitaratu zuen, triste zegoela kontatuz eta barkamena eskatuz. Zer eta humorezko saio batean bi txiste egiteagatik, hau marka. Zaindu maite dutzun hori. Hala ere, Traola boikot El Guardián Invisible etzen oso arrakastatxoa izan, ze pelikula estrenatu zen, eta estrenatu zen asteburu horretan 1,2 milioiko diru sarrerak lortu zituen. Oso arrakastatxoa izan zen pelikula beraz, ez dut uste boikota oso eraginkorra izan zenik. Aurretik ordea, 2014an
barkatu, egon zen beste boikot saiakera bat, beste boikot kanpaina bat. Coca-Colak Gotzon Sánchez oreretarra aktore gisa parte hartzen zuen iragarki bat kentzea erabaki zuelako. Papá, ¿podemos tener una charla de hijo a padre? Sí, claro. Verás, papá, aunque para mamá y para ti siempre seré este pequeñín, ya he crecido. El mes pasado cumplí 12. Me hago la cama, elijo mi ropa y hasta me quedo con más. Bueno, entzuten ari garena bada Coca-Colako iragarki bat, seme bat aitari kontatuaz, bueno, bere barne kezkak eta aitaren paperean, esan bezala, Gotzon Sánchez oreretarra. Iragarkia egin zuten eta kendu egin zuten. Eta zergatik, bueno, Dignidad y Justizia elkarteak aktorea agertzen zela salatu zuelako. Eta aktore horrek herrira Euskal Presonaldeko elkartearen egitaldietan parte hartu zuelako. Gotzon Sánchezek askatasunean iritzia emateko eskubidea aldarrikatu zuen. Eusko Jaurlaritzak aktoraren alde egin zuen eta Josu Erkoreka Jaurlaritzako bozeramaileak adierazpen askatasuna eta askatasun ideologikoa eskatu zituen. Hildo beretik, Euskal Aktoreen Batasunak Sánchez oriondu zuen egindako lan eta profesionaltasunagatik eta zentzugabeko sorgine izaren aurka zegoela adierazi zuen. Eusko Alkartasunak boikota gaitzetsi eta lege proiektu batekin politikoki konprometitutako pertsona batek giza eskubideen aurka askatasunez lan egitea eragoztea salatu zuen. Gotzonek urte hartan, 2014 zen, urte hartan Loreak pelikulan parte hartu zuen, gerora adibidez 2018an Errementarin, beraz boikotonek ere, kale. Baina boikota kale diogu orain urte batzuk pasa direnean eta perspektibarekin, ikusita Gotzonek lanean jarraitu duela, Mirenek lanean jarraitu duela, Ituñok 2017ko boikotaren ostean lanean jarraitu zuela, baina ez diogu pixuak endu nahi gertatzen denari naiz eta lanean jarraitu duten, bizitzea, ez dakit, goiz batean jeiki eta ikustea mezu ugari dituzula zure aurkakoak, zuk lan bat egin duzula izan pelikula izan iragarki bat eta bueno, pelikula eta iragarki horren arduradunak ez direla zurekin lerrokatzen eta erabakitzen dutela edo desmarkatzea komentario hietatik edo iragarkiak kentzea Gotzonen kasuan. Ez da bat ere erraza, pertsonak dira, aktoreak, famatuak, musikariak, pertsonak dira eta horixe ere gogoratu nahi genuen kontuen edukitzeko, mesedez, iruzkinak egiterakoan. Boikotak gainditu egiten dira, baina boikoten mina ere transitatu egin behar da eta ez da justua. Begitara begira, lekuz kanpo gaudela ezaiguzu. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela ezaiguzu. Goizeko 11:29 minutu, segituan joango gara Jurretaraino, Alizia miresgarriaren munduan murgiltzera. Urretik lorera, loretik bihotzera, legetatik urrun, malkotatik gertu, zaitak lagun, eskutik helduta begitara, herri antzutik jarraikuko diagola. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela ezaiguzu. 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 Goizeko 11:40 ditugun honetan, aurrera goaz eta segituan esan da bezala, Jurretan izango gara.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eniadiskideak agurtu ondotik, banoa ene sorteria anutzirik, bihotza milaka pusketan zatiturik, bizi berri baten bila. Higazkin handi hartan nola sartu ginen, kotoin eskola noen artetik ibiltzen, Txurino bidaiariek naute segitzen, erri berri baten bila, baina... Behin, herriko liburutegian nengoela, zain ere txandaren zai, ume bat nuen aurretik, eta umeak liburu bat zuen eskuan. Bere lehenengo aldia zen, herriko liburutegian zegoena, uste liburutegi batean, zegoen lehen aldia zela. Liburu aukeratu zuen, tentuz oso ondo aukeratuta gainera, eta esku artean zuen. Eta joan zen, liburutegiko langilearen gana. Eta liburua eman zion, langileak egin zituen egin beharrekoak, eskaneatu zuen kodigoa, ordenagailuan sartu zituen pare bat hitz, eta bueltan eman zion liburua umeari. Eta umeak orduan begiratu eta esan zion. Zenbat zor dizut? Eta liburu zeinak esan zion. Nola, ez? Hau doakoa da, begira, oraintxe egin dizudan txartelarekin, doakoa da, eta umeak ez zuen ulertzen. Ez zuen ulertzen, noski, pentsatu ume horrek bere bizitzan eduki dituen esperientzia guztietan, zerbait nahi izan duenean, diruaren truk izango zela, joaten balin bada, goxoki denda batera, eta txikle bat nahi balin badu, 20 zentimo zuretzat, joaten balin bada, jostaiu denda batera, eta nahi balin badu Rubik kubo bat, ez da egit, 5 euro zuretzat. Eta liburutegian etxera eraman zezaken liburua ordaindu gabe. Harrituta geratu zen, zur eta lur, sinesgaitza iruditu zitzaion. Zer da garantzitsuena. Oso polita da hori, nola errealitatean gertatzen den zerbait oso sinesgaitza iruditu zitzaion, eta hala ere, ziurrenik, sinesgarriagoa egingo zaio presazka dabilen untxi baten historioa, egingo zaio sinesgarriagoa neskatxa bat erortzea zulo batean eta agertzea labirinto batean, egingo zaio sinesgarriagoa bat egotea erregina bat, buruak moztu nahi dituena, baina liburua gratis etxera ematearena, hori ezin zuen sinetxi. Magikoak direlako liburutegiak, eta nola magia gustatzen zaigun, liburutegi batekin hitz egitea erabaki dugu. Jurretako liburutegiarekin, eta zehazki Ziortza Onaindiarekin. Egunon, Ziortza? Egunon. Egia esan, badu ez, gaur egungo gizartean sinesgaitzatik zuk liburu bat etxera eraman alizatea, liburu bat edo nahi bezain beste dirurik eskaini gabe, ez da? Zorionez eta zoritzarrez ala da, ez da? Baina, bueno, egunero borrokatu behar dugu hori horrela izan daiten, hori ere horrela da, bai. Bueno, jurretara joan gara zuzen ere, badirelak urte batzuk abiatu zutela, eskerroneko jardunaldi literarioen antolakuntza. Joseba Sarrionandia, herriko idazlearekin abiatu, 2017an, eta haren esentziari jarraituz, 6 urtez jarraian aritu izan dira. Sarrionandia bera, Gloria Fuertes, Leire Bilbao, Astrid Lindgren, Jose Antonio Ormazabal ondoren, eta urtengo edizioan, neguari eta urteari aseramateko literaturako mundu mailako idazle handi baten lana eman nahi izan dute ezagutzera. Oraingoan idazle handi eta oparo baten lana ezagutaraziz Lewis Carrollen Alicia herrialde miresgarrian egin zuzen ere. Egitarau potoloa antolatu dute eta tira, euren asmoa
etxeta kaleak Alizia herrialde miresgarriaz zipristintzea da. Eta horrexigatik urtarrian izango duten egitasmo sorta honen inguran aritzeko gonbidatu dugu Ziortza gurera. Ziortza dagoeneko martxan zarete, hasi berri esan daiteke, eta aurretik daukazuenaren lan horren kudeaketan, nolakoak izaten ari dira lehen egun hauek, eta nola abiatu da zikloa, nola baita esateko? Zikloa helduekin abiatu dugu, eta gaur ja aurren txanda izan da, ezta? Egia esan, guk egiten duguna eskerroneko jardunaldi literario honetan da, gure hileko egitaragoa moldatzen dugu, tokatzen den idazlera. Orduan, hil honetan, irakurle klub guztietan, handi txiki ertain dana delakoa, Alizia irakurtzen dabiltza, hizkuntza eta modu ezberdinetan. Orduan, urtarrian 9 hasi ginen helduekin, bizitak ere helduentzako egin ditugu, eta harriduraz, baina oso ondo, oso pozik, bai. Aipatu dugu, hasi berria dela, hasia dela, poliki-poliki joan zarete murgiltzen, baina urtarrilaren 15 eta 26 bitartean konzentratzen da, zikloaren eta egin beharren indar guzti hori, eta batez ere asteburuare gertu daukagun honetan, baduzu, eskuartean egitarauan egitasmo mordoa Ziortza, ez dakit gomendio emate egin beharko bazenu, nondik hasi nondik bukatu, gauza asko dira, baina azpimarra nonbait jarriko zenuke? Bai, esan dudan bezala, normalean gure ohiko programaziora moldatuta dago Alizia, baina hortik haratago ekintza libre bi ere baditu, hain zuzen ere, bi barikutan zentratzen direnak, bata urtarriak 19 bihar bertan, arte tailerra izango dugu, aurrentzat, eta bestea izango da familientzako bizita bat, urtarriaren 26an. Nun aurrak eta familiak elkarrekin bizitatu ahal izango da ben erakusketa hau. Galdera asko egingo zizuen, baina aurreko edizioetako sortzaile erreparatuta badirudi alako, ez dakit, saltotxo bat dagoela, kokalekuan, estiloan, zergatik Lois Carroll, zerk eraman zaituzte bera omendu edo bere lana aztertze ontara Ziortza? Beti saiatzen gara, urte baten izaten da bertako euskal idazle bat, eta hurrengo urtean izaten da, mundu mailan, ezta? Orduan, urtetxo batu izan gara Aliziaren atzetik, eta, Galtzagorriren erakusketa honek hori guztiz baldintzatu du, ezta? Behar gendun zer eragile bateratu potente bat hori gauzatzeko, eta hori izan da. Literaturatik, mundu lurtar honetara nola lurreratu ikusi gendunean Aliziaren historioa, hori hartu dugu, eta horrekin, hor gabiz kaleak eta herria Alizia zipristintzen. Gogoa, aspaldidanik izan dugu gogoa, eta eurten gauzatu da. Gainera, okerrez banago, Aliziaren burutazio miresgarria, instalazio hori horren atzean Itziarzu Izarreta, zuzentzen edo ibilidala, Itziber Alonso bai, ikusi dugu Saroa Bikandi, Mireia Delgado, gidari moduan edo, izugarrizko taldelana, Lewis Carrollen munduan oinarrituta, eta pentsatzen dut ate bat fantasiara. Erabat, erakusketa, areto, berez, erakusketa edo areto literarioa Galtzagorri elkarteak 2018an eman zuen, argitaratu zuen, ez da? Eta orduan, herri ibilidain balekutatik, eta orain, gure txanda izan da. Berez, Itziarzu Bizarretak, da erakusketaren zuzendaria, eta Itziber Alonso ilustratzaileak egin du, eszenifikazioa, ez da? Orduan, oso erakusketa ederra da, adin guztietarako. Ez daude elementu asko, baina duden elementuak dira oso esanguratsuak, eta bizita ere, bizita gidatuen bitartez dinamizatzen denez, bai Mireia Delgado Espositok eta gure kasuan Iurretan Saroa Bikandik ere egiten du, oso modu erakargarrian planteatuta dago. Ez da esaten dana, baizik eta iradokitzen dana dalako.
Horre ikusten ari gara, eta lehen aipatu duzu ez, ostiraletan mugarritxoak sortzen direla programazioan, bihar bertan izango da Alicia Norbere barruan, arte adierazpen tailer hori aurrentzat, Ondiz Mendizabal Olabarriaren gidaritzapean, eta hemen, ikusi dugu ez, ordutegian 6 urtetik gorako aurrentzat edo jartzen duela, horrek esan nahi du, gutxi gara bera hor behar duela ez, aurrak bai, baino koskortu xamarrak ziortza. Bai, batez ere fantasiaren muga hori ulertu behar dalako, ezta? Eta hori izan da, hartu dugun mugarri bakarra hori da, hori pizkatxo bat, ez da Alicia ezagutzea ere, ez da zertan ezagutu, bertara etorri bizita egin, eta segurazki gero ja zeure kabuz, baliteke horra heltzea. Alicia berez, ez dalako hori jente nagusiak esan digun gauza bat izan da, ezaiela hasiera baten planteatzerakoan Alicia zaila asko gustatu. Gero, bai, behin irakurrita, behin azalduta, igual bitartekaritza asko behar duen liburua dalako, ez da? Behin hori, nelengo koska hori, badakizunean nolako izango den salto inberduzun piztina hori, baina dano posik, bai, dago gotzu. Baina bai behar dau bitartekaritza liburu honek, kontzeptu abstrakto samarra asko lantzen direlako, ez da? Bai, lehen aritu gara, ez, olako testu ingurua sortzen, Mexi Lekreken, kantuarekin, erreferentzia mordoa, Aliziaren mundu miresgarri horrek dituen erreferentzia ausnarketa, helduentzako ere, amaite zina den, ez, imaginario bat da, eta horrexegatik ere badaude, ez, egokitzapenak aurrentzat, horre irakurle klubean, esaterako urtarriaren 24ean, edo izango duzu Alizia aurrentzat, Pamela Argitaletxearen lanaren irakurketa, Peru Magdalenaren dinamizazioarekin, askotan Aliziaren errealitate hori ere ziortza, aurren beharretara nolabait egokitu behar delako, eta egokitzapen horiek zorionez ere eginda daudelako, ez? Bai, zorionez, gainera egokitzapen ederra ditugu, Pamela Argitaletxetik, bai aurrentzat eta nagusientzat, eta, bai gazteleraz izan ditugu, gainera azken edizioa izan da irakurketa erreza formatuan, argitaratutakoa, orduan hori ere guretzako giltzarria izan da, klub guztietarako, seguk irakurketa errezaren apostu handia egiten dugu, orduan, denek irakurri behar alzuten Alicia, orduan eurentzako ja egondanean, horrekin ja aurrera egin dugu. Eta bai, bitartekaritza lana hor ezinbestekoa da, bai. Askotan, aurren imaginario literario horiek berriak dira, eta gurasoak murgiltzen dira aurren imaginario berri horietan, eta orain honetan, esango nuke ziortza alderantziz gertatzen dela, Alicia gurasoentzako badela dagoeneko barneratutako mundu bat, eta aurrek egiten dutela gurasoena nolabait baden mundu horretarako sarbide, ez? Bai, eta horri bizitetan ikusten da, helduei bitartekaritza lan hori eta gero gustatzen zaie, baina kosta egiten zaigu hasiera horretan mundu eta fantasia horretan sartzea. Nolabait barriro ere, gure haurtzarora bueltatu behar garelako, eta hori kostatu egiten zaigulako. Aurrek ez daukate inolako arazorik. Eta planteatzen diren jolas horietan salto egiteko ez daukate inolako arazorik. Beti gu gara arazo. Aurrek, eta gero pertsona nagusia dinotenean, baina da irakurketa erreza formatuan adibidez gu pertsona nagusientako eskaintzen dugu, eta gazteenak 75 urte izango ditu hor, eta horiek ere, adibidez, aurren pare ibili dira, hor jolasean. Askotan, batez ere belaunaldi batzuentzako daukagun imaginarioa dela Disneyekoa, ez? Igual liburuaren ganaz gara gerturatu, eta gure buruan dago Disneyko bertsio hori. Eta hori kristonpena da, ez? Ez gerturatzea modu inusente bat, ez dakit, ume baten gerturatzen den bezala liburu batena, bere imaginario irekitzea eta ate horiek zabaltzeko. Bai, gainera aurraskok ere klasikoen bertsio desgafeinatuak ezagutzen dituzte, orduan kosta egiten da, ez da, adibidez, Alicia nelengo edizio horretan, ez da, Aliziak ezagoen koloristatuta, orduan nolakoa imaginatzen duzu Alicia, gehienon imaginarioan, horia da, baina ez, hori da gero etorri den gauza bat, hasiera baten, ez, bai.
Ziortza poliki-poliki zikloak irauten duen bitartean irakurketa hoiek, hurbilketa hoiek, nolabait, imaginari hori ezagutzen joateko pausoak eman dituzue, baina esango nuke azken txanpa horretara helduta datorren ostiralean dagoeneko lehen aipatzen genuen guraso eta aurren artean elkarrekin familia saioa egiteko aukera, Aliziaren burutazio miresgarriekin paseoan, hori arratsaleko 5 izango da, eta hor ere aipatzen dugu, 6 urtetik gorako aurrentzat dela, baina helduen laguntzarekin nolabait bada ez, zikloaren amaierako pausoa, esan dugu, helduena zen hori aurrena izaterari igarotzen dela, eta neurri batean eskutik eman da amaitzen dutela zikloa. Ez dakit helburu horrekin edo eginda dagoen, edo nola izan den. Bai, horrela da. Osea, gu nahi duguna da, hau Alizia ez da ez aurrentzat, ez da inorentzat eta denontzat da. Hori alde batetik. Eta gero, partekatzeko gune bat izatea eta bizita gidatuenek eskaintzen dago, ezta? Umeak guk egitaragoan hilero ditugu herriko eskolarekin irakurketa klubak egiten ditugu, hasi 2 urteko gelatik eta 6. mailara arte. Orduan, hile honetakoak horretan zentratu dira, eurek ere Alizia lantzen daude modu ezberdinetan, eta eskolatik bizitak egiten dabiz momentu honetan, baina gero eskain nahi digu euren gurasoekin ere hori partekatzea, esperientzia hori partekatzea, eta gurasoak ere aukera izatea, beraien seme-alabekin hori ezagutzeko eta elkarrekin bizitzeko. Izpilu parean, arro irrie itean. Nik kuriositate txiki bat daukat, esker honeko jardunaldi literarioak antolatzeko, tanto argi daukazu zein izango den hurrengoa, edo mai gainen izen ezberdina jartzen dituzue aukeratzeko? Ez, bitu momentu honetan ez dakigu, baina badakigu euskaldun bat izango dela. Ez dakite nor izango den, baina hurrengo urtean euskaldun bat tokatuko da. Beti guten da zer tiratzen gaituna, edo oraindik ez dakigu, urtean zehar joango da bere pistak ematen, ez da, pertsonai eskutu horrek, baina, euskalduna izango da, hori fijo. Jarraitu erreferente bat izaten, kontalarien izenean asko maite dugu Irurretako liburutegia, programazioa eta zaintzen duzula asko ematen duzuela, eta zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Agurtu dugu ziortza onaindia, Irurretako liburutegiko arduraduna, gozatuan eta zuek ere entzule gozatzeko asmorik baduzue. Hurbildu Jurretara eta gozatu Aliziaren mundu miresgarri horretan murgiltzeko proposatu dituzten egitasmo mordo horrekin. Dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun denonetan. Eta guk hitzetan pasa ditugu azkeneko 2 orduak eta Idoiaren hitzetan kantuarekin egingo ditugu azken 2 minutuak Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunera arte, zaindu eta ondo izan. Berandu egiritsiko naiz. Goiuri ez Eizarandia zaindu eta bihar goizeko 10:00 hemen behar zaitugu, Bai, hemen egongo naiz. Eta zuek entzuleok plazarra baduzu behintzat, 10:00 gu hementxe izango gara zuekin bigarren kafea osatzeko, baina orain informazioaren txanda hementxe naiz irratian geratu hor. Agur! Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondoren goetan, Maurizia zenaren irrintzietan, gure ahoz botatakoetan. Keep calm and bigarren kafea.